Pupuk eta lorek zoriontasuna zer den jakin nahi dute. Zoriontasuna, zoriontsu egotea. Baina zer da hori? Nola lortzen da hori? Nola izan zoriontsu? Galdezka dabiltza. Zoriontasuna zer den galdezka. Zer da zoriontasuna kimika? Zer da zoriontasuna politika? Gora Euskal Herria! Zer da zoriontasuna botika? Ez da politika, ez da botika ere. Kalean doaz biak eta tupustean txanpona topatu dute lurrean. Hori pagotxa hori. Asko poztu dira biak. Galdezka jarraitu dute. Zer da zoriontasuna txiripa? Zer da zoriontasuna matematika? Zer da zoriontasuna genetika? Pirritx barrezka hasi eta seme alabak ere barrezka hasi dira. Ama alai badago, aurrak ere ala baitaude. Kimika? Politika? Botika? Txiripa? Matematika? Genetika? Praktika?